Ederki ba, hasi ingo gea, puntual etorri zate eta hori errespetatu beharreko gauza da. Bueno, adiskideak, arratsaldeon eta ongi etorri, gaurko emanaldira, poetika gure formatuaren barruan aurten egiten dugun lehenbiziko ekitaldia da hau, eta aurreko edizioetan legez, harrera egingo diegu poesia irakurketari, musikari eta poeta gonbidatuaren lanari eta ibilbideari buruzko poetika gisa ezagutzen dugun aurkezpen gaiari. Pentsamenduaren klasikoek diote poesiarekin eziak ez izan arren denok garela poeta, denok sentitu dugu noizbait poesia idazteko gogoa behar dugulako. Gure gaurko gonbidatu nagusiari, Martin Etxeberriari, betidanik ikusi izan diogu sentiberatasun poetiko eta vital hori. Eta ez pentsa hegazti harrapari baten antzeko ikusmen zorrotza behar denik horretarako. Martin Etxeberriari behar bizi hori argi ikusten zaio, bizi delako bizitzarekiko kezka eta zalantza poetikoa eskutatu gabe. 20 urte zituenetik horrela egin du. Poesia idatzi, gordin eta xamur, modu inozoan maiteminduta zegoelako, edota galduta zegoela konturatu zelako, edo barruan hainbat korapio eta hainbat ezin egon jirabiraka zituelako, edota ez hain ondo egon ez den denboraldi bat sortu zaiolako, edo nekatuta zegoelako nekatuta egoteaz, eta tristurari buelta eman beharraz, edota erretzeari usten saiatzen ari delako, edo oso gertukoen, maite dituenen heriotza bizi beharra, eramaten oso zaila egiten zaiolako. Poesia idazten jarraitu du beti. Buruan dauka beti poema berri bat osatzea. Sekula ez dio poesia idazteari, eta idazten du idatzi behar duelako. Benetan behar duelako. Eta bere aldetik dena jartzen saiatzen da horretara jartzen denean. Nekez esango du inork, Martin ondo ezagutzen duenik, haren poemak irakurri gabe. Eta ura ezagutu asmoz haren poematara jo, irakurtzera, eta bat-batean gure buruarekin egiten dugu topo. Gure gorputza biluzik, sakontasun estetikorik eta metafisikarik gabe. Ezer gabe, larrugorrian. Gure gorputza ispilu aurrean gure buruari begira. Ez da xamurra trantzea, kasu batzuetan ongi frogaturik daukat. Gaurko gure gonbidatuaren goraberak, ironia, bizitzaren arazoak eta poesia erabat loturik daude. Haren garaian garaiko egoerak esplikatzen du obra poetikoa, eta poesiak esplikatzen du bere bizitzaren egoera. Eta egin du benetan behar zuelako, eta egiten jarraitzen du benetan behar duenean. Eta leporatu diote sakontasun falta, pose poetikoa, malenkolia kalkulatua, nola kalkulatu, malenkolia kalkulatua, bai. Esan nahi ez dituen hitzak esatera, eta erabili nahi ez dituen adierazteko moduak erabiltzera derrigortuta balego bezala. Martinek oso ongi jakin izan du beti poesia ezin dela idatzi idazteagatik. Poesia liburu bat ezin dela ateratzeagatik. Martin Etxeberria poeta da, eta poeta dela frogatu du, eta hemen da gaur gurekin. Martin poeta, eta ez super M izeneko superheroia poesiaren lege onak salbatzen. Eta hori, eskergarria izan ez ezik, asko laguntzen digu ere modu inozoa maiteminduta edo galduta egon garen hori. Edo barruan hainbat korapilo eta hainbat ezin egonekin jirabiraka. Edo ez hain ondo egon ez garen denboraldi bat sortu zaigun hori. Edo nekatuta egon garen hori nekatuta egoteaz, eta tristurari buelta eman beharraz, edo erretzeari usten saiatzen ari garen hoi, edo oso gertukoen, maite ditugunen, heriotza bizi beharra, eramaten oso zaila egiten zaigun hoi. Gaurko gure protagonistaren harira, zera idatzi du Asier Rekondo literature kritikariak.
Martin Etxeberriaren lan poetikoak ez luke esplikazio askorik beharko. Irakurtze prozesu atseginarekin nahikoa litzateke. Baina jakinda munduan bakarra ez bada, bakarrenetakoa dela, ez dakit bakarra izangoan, bakarrenetakoa da, Martin Etxeberria eta 5 minutu gazteago den Xabier Etxeberria bi anaien arteko anaikidetasun literarioa ilusio handia egiten zigun Xabierri, novelagileari, gure artean bi hitz zabaltzera gonbidatzeak. Anaia poetaren erakusgarri. Ziur baikaude, bion arteko 5 minutuko alde ikaragarri eta misteriotsu horretan, 5 minutuko parentesi poetiko horretan, Martin Etxeberriak argitu eta argitaratu gabeko kontu ugari daudela. Xabierre bakarrik jakin dituenak, eta Xabierrek bakarrik antzeman ditzakenak. Poza ematen digu, beraz, bi anaiak poetikan elkarrekin suertatu izanak, egun berezia ospatzen dugu gaur. Jaso ezazue gure eskerrik onena, biok. Eta eskerrik asko musikeneri ere, Koldo Mitxelena kulturuneak beste behin musikenerekin lankidentzan jardungo du, poetikaren aurtengo edizioan, eta handik dator, bigarren ikasturtea osatzen ari da, une honetan, June Agirre, gazteiztarra, gitarra jolea, eta gaztetasunari eta musikari darien indar eta bizitasunari lekua emateko etorri da gurera. Mila esker June poetikara guri laguntzera etortzeagatik. Eta besterik gabe, berriro eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta aurrera, Xabier, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko gonbidapena-atikan, lehendabizi. Jose Luisek ditu zidanean, Martinen duran aurkezpen egiteko, nola ez da egiten ez esaten, eta bai esan nion, eta atzo eraino pentsatzen egin Martinen poesia edo aurkezteko edo deskribatzeko edo zuei ez baldin bazute irakurri bere poesia pixkate aletzeko zesan behar nuen, ez da. Okurtu zitzeten, ni ezpein naiz poeta, novelista naiz, eta okurtu zitzeten txiste txar hori, ez, Houston, tenemos un poema, ez. Eta arazua ite zitzaitela, izane, Jose Luiseken aipatu du, 5 minutuko tartian jaio ginen, eta gure bizitza oso gertuko izan da jaio ginenetik, kuarrila berdinean engaitza, laun arte berdinean, gusto antzekoak ditugu, bilok literaturara dedikatu geha, eta, hartu gana hondik jadako, eta askotan hain gertuko ezun pertsona bat deskribatzeko, gertuko batek, hobeto egingo gula pentsatzea, baina gertuko batek ere behar bada perspektiba behar du, ez? Eta, nik pensatu, nola deskribatuko nuke Martin poeta bezala, ez? Eta, esaldi bat atazitzeten, eta normalien lehen da bizitatzean esaldi izatea igiazkona edo, eta jarri non lehiotik begira dagoen poeta. Eta hola esan da neko boier edo, neko nazkarri oitako bat ematu, eta igual holare bada. Baina, izane, badakin Martinek horrela idazteula. Martinek idazteu askotan bere etxeko balkoian, bere etxeko terrazan. Eta gerora horrei bueltaka, pentsatu non da, Amerikanuak eta anglosajoiak eta horretako badakatealako dana izena jarri berra, ez? Eta nowhere ditzen jote horrei, ez? Inunez, ez? Eta terraza horrek edo balkoi horrek, ez? Deskribatuko luke, ez da eskalian, baina ez da barruan ere, ez? Esan, ez hemen, ez? Halako leku batian, eta nahi da kristaletikan beira, ez da, kristal hori, bihar bada Jose Luisek esango luke kristal hori poetika dela, ez? Poesia hori dela, ez?
mundua eta bere artean dagoen tarte muga edo babes hori, ez? Eta horren bitartez, babes horrekin ikustitula kanpoko gauzak, ez? Bueno, beak esango luke behar bada, beharretzaile dalako, erretzen saiatzen da, baina ez du gondikan utzi. Beste, uste, Mae West, beste aktoresa izan duzan, galdetu ziotenien zerratik erretzezun esan zuen, ke pixkar jartzeko behar eta munduan artean, ez? Eta Martine bilak ditu, bai kia eta bai poesia, ez? Eta bere balkoi horretatik bere poesiak badu, eta gero beak irakurtze ditunean konturatuko zate, kalea beira, mundura beira daun begirada baten deskriapena, ez? Badaude elementuak, zerua, eurila, odeiak, txoriak askotan agertzen dira baita ere, somorruak, eulilak, txingurriak. Gero baita ere, inguruko etxetako lehiuak, zintzilika daun arropa, ez? Dala baita ere intimidadea kanporatatzeko alako nowhere, ez intimo ez publikoan gauza bat, ez? Olako elementuak askotan aipatzen ditu. Eta gero bere txoko hortatikan, bere balkoiko txoko hortatikan, bere egin ditun, kafia askotan aipatzen du, ardua, whiskyak, tarteka, horrelako elementuak, ez? Eta gero askotan, pertsonak, ez? Pertsonengan jartzen du begira. Eta pertsonak askotan, egin izate dira, bakarrik handoen pertsonak, edo bakarrikan etxera dihoazenak, edo etxetik dihoazen pertsonak, galduta daunak, behar bada. Mozkorrak askotan, baita ere, Mesias, eta holako, bere poematian agertukoan pertsona bezala, baina beti xamortasun berezi batekin, ez? Eta gero, pentsatzen egon du nintzen, beste ezaugarri da Gala Martinen poesiak, eta da, gertatuko zitzaizuen zuei baita ere, behar bada, tren batian zuazten nien, ez? Eta trenetik behira izate kristaletik kanpora, eta izate paisaia ikusten. Baina gero tren hori sartzea tunel batian, eta batian kristal hori ispilu bihurtze da. Kanpoan dena ilun dudalako, ez? Kristala kanpoa izan da behira, zure islada emate izu, ez? Eta Martineri ere, poesiari hori gertatzen zaio, ez? Behar bada kanpoan dena ilundu indalako, tunel batian sartu dalako, ispilu bihurtzea eta horren ispilu lanak egite ditu bere poesiak, ez? Hortik dator baita ere hitza espekular, ez? Espekulatu hitza ispilutia dator, ez? Eta Martinen poesiak asko du espekulazio hortatik, bere buruari buruz, ispilu batean begiratuz bezala pentsatuz, ez? Eta hausnartuz, hausnarrian bakizu animaliak 4 aldiz o 5 aldiz digestitio baite dutela gauzena, baita ere bueltak eta bueltak eman. Eta, ispilu hortan sartzeko ausardia daga askotan, ez? Aliziak mundu miragarrian bezala, ez? Ispiluan beste aldea. Eta ispiluan, lehenkoak pentsatzen zuten, ispiluan ikusten islada, dela gure harima. Horretik, adibidez, vampiruak ez dakate islada ikan, ez? Harimik ez dutelako. Baita ere, judutarrak eta, kultura askotan eta lutozko garaitan eta ispiluak estali egite ziren, bestela harimak pasatzen zilako hortikan, hildagoen harimak. Baina Martinek ez dakar bildurrikan horre biratzeko eta inkluso hildagoekin batea guizton zigarra bat erretzeko, edo bere buruei galderak egiteko, eta horren alde hortatik oso honestua eta ispiluan behira, Jose Luisek lehen esan duen bezala, larru horretan biluzteko kapazideak eta hortan neure burua ikusteta askotan eta horrek emate pixka bertigua, baina ez antzekoa galako bakarrikan fisikoki. Nik usteet edozeinek bere anaia biki izan gabere, bere burua ispilu hortan ikusteko gai izango litzakela eta horregatik iruditzen zait ni naiz eta nobelista izan Martinen poesia honek balio handia dula
Eta, bueno, guain Junen laguntzakin esperet guztiak disfrutatuko dezutela. Barraketa irekita dauka basoak, kremailera beheraino, baina zaila da, alubizar sasituan nire neurriko arantzarik antzematen. Itogin ertz bat agian, asusta gorri mikatzen bat baino ez. Itzalak, zuaitzez mozorrotu dira tximiliko arten hasian, matraile zurrak eskutatuz. Ez dakit nondin nabilen. Ez dakit, txori ala arrain naizen ere. Bidezidorren mapa nire esku aurrean tatuatuan eraman, baina galdu egin nuen gauari txeloka. Dena da azala, eta hitza, eta erreka, eta berriz erreka. Berdin du. Lehertu dira nire begietako ukabilak. Atzazalen egaltzuriek gidatuko naute. Txoriak eizatzeko beita gisa biltzen genituen inurri hegaldunak. Atzazal barrenak ilun geratu arte. Oinetakoak lurrez blai eta bihotza arre. Eguzkia amiltzen hasten zen unean izatzen zen justu. Esirik ezagutzen ez zituzten soro haietan. Orduan irteten ziren eta orduan biltzen genituen. Ordu geletan, errezori gaben makurtuta, atzaparka lurra erauziz.
tabernako azeituna batzuk eta fanta laranja baten truke. Iztariek, gero, zerua lumez biluztu eta erioz jantzi zezaten. Behartzen bezala, beti izan zen bezala. Aurrak gizon bihurtzitezen. Egoak erausten ari zitzaizkien haiek, gu ginela ohartu gabe. Gu ginela beita, gu ginela eriotzaren hasia. Ume errena, egoaize hotza, ardoa kamuts, eta soldadu mozkorrak tabernako leihoak lainotuz. Dena isilik dago ordea, lur zuriaren paisaia esteetan josia. Eztandaren ondoren hiltzatuak geratu gara. Gor, itxu, antzu. Inork ez du oroitu nahi, Ama Berjina ekaitzarekin larrutan. Inork ez ditu ikusi nahi, etxe aurreko tximista ehortziak. Pekatu arabiar bat Espainia hartzean. Hilek izkurreko laranja zukua. Orlatu gehiegi dituen itsasoa. Nik neronek amesturiko zauriak, larruzko jakabeltza erantzi ezinek. Kafeloreak eta mozkor kaktusak haietatik gehienak. Karonte zarra, emandako txamponak tabako makinan xautzen. Gaur ere, ibaiertz aspertu honetan geratu beharko dut beraz. Bizitza laino eta eriotza ke bihurtuz.
esan erreparu pixkat egotu. Itzita ere. Piztu da piztia, bere lo eternotik. Espaloi gainean biluzik eta ipurdia botila ustu bat baino gogorrago. Oraindik erdiesna, zilborrik gabeko sabelean tatuatua kode barra bat duela konturatu da. Piano lehertu baten grafitia. Ulertu ezin da, bere alu gorri iletsua askatu du nagi, atzapar luzez. Suak behartzuen lekuan, supermerkatuak baino ez daude. Harimek behartzuten lekuan, gorputzak baino ez. Itzen ordez, ispilu izoztuak. Plastiko azaleko apokalipsi faltsu bat dirudi ark guztiak. Gezurraren infernu bat. Beranduegi esnatu dantza. Jada ez dago deaburrurik, ura konponduko duenik. Balantzaka, taberna baten bila abiatu da piztia. Kafe bat behar du. Goizeko kaferik gabe ez da pertsona sentitzen. Koinak kopa bat hartu eta leihotik begira jarri da. Errepidetik erdi lokartuta paseatzen diren automobilak zenbatuz. Gutxi frigitutako gasolinazko kroketak dirudite, bata bestearen gainean pilatuak. Norbait kantari dago irratian, balada triste bat. Bere etxekoan edo albokoren batenean den, ez daki. Ez du axola. Ze agian ez da inor, edo agian Laxon urrunen sinfonian hasia, baino ez da. Bular zimelduen artera jausitako ogiapurrak astendu ditu, ia gogorik gabe. Edo behar bada, koinakari zurrupada luzea eman dio, eta soineko alixatu du eskua urraz birritan. Eta lepoa luzatu du, eta kantari jarraitu du, lehen baino ozenago, gero eta ozenago. Sasia, zozoz aurdun, oraindik eguzkia, sekulero jantzi zalantzan den bitartean. Bizilagunaren geranioak egarriz kukurrukuka, zakur biluziak itzartuz. Erratiaren estula, munduaren Espainiak zardatu zain, sukaldian totalka. Kafearen kea, zigarronaren suari aurre hartuz. Parentesi erren bat dirudi bizitzak. Horri zuriaren eta hitzen beharrik ez duen koma eskukada bat. Ekaitzak deklinatzen ikasi genuen. Jonkiak hilda eta sugandila zatituak iesi agertzen ziren orube ertzartan. Kristala utzian gandorra zapaindutako paretaien mugetan, gorrotoaren eguzki berriak ikasi genituen. Nirekin, zurekin, guretzat. Eta etxera iritsi aurretik negarrik ez egiteko, putzutik putzura korrika beti, lokatza begietan. Tristura nuklear batez bataiatuak izan bagina bezala. Hitz gorren kaligrafia ariketak praktikatu genituen. Erruen erroak, itzalen anatomia. Debekatu etzizkiguten jolas guztiak. Denak ikasi genituen. Ahanzteko, zaharregiak ginela konturatu baino lehen.
buruz bera atera den tarot karta baten antzera, ulertezina eta arrotza da ispiluak biluztutako zure gorputz zapala. Ze hizkuntzetan idatzi zituzten, nork deszifratzeko, errekalainoen kolore hartzen ari diren zure alubizarren hieroglifiko meak. Ze urreren bila dabiltza, zergatik, titimutur igatuen pendulu erorio horiek. Ze itxasok irentzi zituen, beinola zoriontsu izan ginen azalaren azpiko kontinente galduak. Zure begiek ez dute erantzunik, eta bihotzak, hitu, kartak berriz nahasteari ekin dio. Bitartean, mise saretu batez itxutu duzu zure gorputzaren isla, misterioa mantentzeko. Soinekoak haizean tantaka, herri txikietako jaien banderatxoak bezala, harrizko iturri bati lotuta. Pertsiana urdinak, tximinia zuriak eta mutil zaporeko neskak patxarrago saltzen. Euliak me, arratsaldearen espal. Lurri topatu ezin duen euri lehorra bezain urduri. Hortzaroaren hautsa, maindire zimurtu baten antzera, biografiaren gezurra estaltzen, zerriborratzen, diluitzen. Ahultasunaren ingude kolpatua maite dut. Bandera zulatua, eguzkiari begi bat zabalduz. Aspaldiko leteren doinuan esango diren hitzak, bare, baratz, ozen, hotzan, negarrazarro. Masustaren ardo mikatza maite dut, esku aurretan iesi. Izan ginen umeak bihurtzeraino mozkortzen duena. Euriaren aizpe izatea eta espaloiaen anaia maite dut. Hile motzeko atxoen irribarrea, kafeari bueltak ematean, maite dut. Galtzaileen epikan niminoak, parketako zuaitza serretuak, eizeak erantzitako sombrairuak, ostegun arratsaldeak batez ere. Ilun nabarrak zure izen hartzen duenean, maite ditut, maite zaitut. Whisky botila baten laguntzaz, pixkanaka, anfibio bihurtzen ari naiz etxeko bakardadean. Zapaburu destilatu bat. Tchaikovskiren ezpatek egongelako paretak nola sartatzen dituzten errepasatuz joaten zaiteguna. Hilierrietako arkitekturari buruz gogo eta likidoak eginaz. Berpizkunde italiarreko gurutzagramak balira bezala. Nire gorputzaren bitartez, alfombraren mugak neurtuz, nire mugak. 3 bat liburu erre ditut, sukaldeko arraskan, orri bat bera ere irakurri gabe. Baina keak ez zuen Zaratustraren ahotsez hitz egiten. Berdin du, segi edaten, gogor, apo ilustratu bat bihurtu arte. Ze berdin du zer esaten dizuten. Bizitza, kremailera utziko zire bat da benetan, kanguro zar bat. Eta hemen, beti euriari du.
kafea izotzarekin eta oliba alinatuak. Atarkiak saltzen dituen nigeriarrak Sisiforen begi horituak ditu. Zaplasteko bat airean, aur bat, negarrez. Gure aita zeruetan zaudena. Saiatu horren, olatuek ezin diote itsasoari zentzurik eman. Trabeska aparkatutako polizia autoak arnasari eusten dio, zaborrontziak listorrez betetzen diren bitartean. Larrutan egiteko grina itxuak sukartzen dago. Haragi ireki bat baino ez izatearen beharrak. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errainua. Zuek kanpaiaren mingain, zuek ispiluaren arrausi, ez dakizu ezer, damuen eta amuen itsasoitoaz. Deusez, lamia urkatuen edertasunaz. Haien este lehertuek jaiorduko ezagutzen genuen etorkizuna lurrean odoltantaka iragartzen dutenean. Jainkoak sortu zuen mundua deaborruak bataiatu zuelako. Tabako zerroldutako biriken antzera tatuatzen bait gaitu bizitzak. Markatzen gaitu. Abere, bere, hiltegi distiratsurako bidean. Baina errimatu behar da beldurra lenda bizi. Eraztun beltzen ezurrak ezkondu, zauria zabalduko duen atzamarrarekin. Zeru erre, infernua merezi alizateko. Gure pekatuen jabe bakarri baikara. Orduan bakarrik libre, eguneroko jipoiaren lujuria salmo bihurtuz. Egin dezagun otoitz. Egin dezagun otoitz denok batera. Eta heriotzak ez gaitzala behintzat kulero garbiekin harrapatu, Pasolini. Izen izaretan hilzatu intzen, Jesu Kristo depilatu baten antzera. Eta inor salbatzeko borondaterik gabe, edanuen ire odola, januen ire haragia, ire eliza propioaren mezamutil. Lagun urkoaren masail zurietatik urrundu intzen, isiltasuna atzeraka zenbatuz. Deaburua bera ere biluzik gerturatzen zen basamortu kiskali bat eraikiguen. Zitzak aspaldi jandako liburuekin kolaxo bat eginez. Reinboden biraoak, Pizarniken lanturuak, Ungaretiren otoitza. Eta hor geratu intzen. Egunero errautsari kolore berriak asmatuz. Txingorraren eta egoaizearen mugan. Poesia delako, onartzen gaituen infernu bakarra.
Entzun arretaz galernak esan nahi dizuna, eta ez eskatu barkamenik. Bataiatu sasiak eta haien sabeleko fruitua diren arantzak, eta ez eskatu barkamenik. Egin negar txoriekin batera, eta ez eskatu barkamenik. Ukatu diosala ispilu lurrunduari, eta egin gabeko kafeari barkamenik. Zapaldu indarrez espaloi guztia, alik eta takoi luzenekin, eta ez eskatu barkamenik. Mozkortu zure ardo minduaz, eta ez eskatu barkamenik. Galdu denbora, gauari mugak marrastuz, zure azalaren faroletan, eta ez eskatu barkamenik. Izan beste guztientzat, inork ikusi nahi ez duen zomorroa, tximele eta ilunura, eta ez eskatu barkamenik. Ez baituzu izango. Bi bider zinen ekaitza, bi aldiz erauntzi. Eizeari gonak urratzen zizkion kaskabarra. Baina iritsi dira pelikanoak eta igandea zuretzat ere. Autopista luzeak hondartzarako sarbidea topatu ezinik. Irratia gorriaren ispilua. Kariñoaren zorra ere handitzen eta pustutzen joan zelako, printzesaren adatzeko zorrien antzera. Eta astuntzen lainoa, kanpotik barrura, tximista kaskasoiak uzkurtuz. Hasieratik, beti horrela izan baliz bezala. Eskumutur finegiko marinela zara orain, usteirik ez belarrietan, inoren lemazain izateko. Espaloi bat aratago, txingurriak dira errege. Txakolin beltzaren makuluak ezin egonari kilimak egiten jarraitzeko. Espaloi bat aratago, negarrez ari zareten nire gibelean, eta ez dakit zergatik. Mozorrotu baitira kurriloak txolarrez, gure maiazpitik ogi apurrak biltzeko. Ez nau dagoeneko uriak guztiko, ez da lagunei iskin beharrik egingo ere. Lehorra eta zekena izango naiz behingoz, aterki hautsi baten antzera. Alkandorako botoi guztiak askatzeko gai izango naiz, azkenean ere. Espaloi bat aratago, txingurriak direlako errege, behar bezala jositako zomorroak, eta goldatuko naute, lurrik merezi ezarren. Ez dul gozez dago armiarma zure estarriko amaraunean hitzak saretzen. Baina kafea, megia eta txikoriari gabe prest dagoia da. Eta amak katilua bete dizu goraino. Sukaldeko azulejoak berdeak dira, betikoak. Eta ama txikiagoa, zimurtuagoa agian, baina eternoa. Kanpoan listor bat omen dabil, eta leioa itxi du. Perkusio sorgorraren erritmoan, eulia zure begietan kiribiltzen hasi da. Dena ondo, maitea? Bai. Zalantza. Kafe zurrupada. Zigarroaren kea atzmuturrak errez, adarretatik sustraietaraino. Egunkarietako miserien eta auzokoen minbizien inventarioa ondoren. Mickey Mousen jertze hori zure amak noiztik duen pentsatzen ari zaren bitartean. Eta arraroa dela, edo ez. Txikitako soparen marrak oroitu dituzu. Arrainen marraziak zituzten toalla haiek. Udako zeruaren tristura. Eta nortzaren zu, hori esateko, orain. Ez ote den hobe isilik jarraitzea. Ordu bete edo gehiago pasa delako. Eta bizi oso bat, ilunabarraren eleak josten, eztenak sukaldetik kanpo gera zitezen.
Ondo pasa astea ama. Urrengo igandean etorriko naiz albadet. Bai, lasai, badakit lanpetu ezabiltzala. Eta armi arma, tripazorriz, ezarritik bihotzaraino jaitsi zaizu, eta bertan goxo geratu da, gizentzeko zein. Eta hau, nire balkoitik, zuekin partekatzen duten azken poema da. Eta bueno, gazteleraz da. Tenía una cruz en el ombligo, que en realidad era una cicatriz, y un pene largo y negro, como la lanza de Longino, que adentraba el cielo y purificaba los infiernos. Lo llamaban el Mesías. Y se paseaba por las calles con sus botas brillantes de tacón de aguja, enhebrando todas las miradas, para que los ciegos vieran desde sus ventanas cerradas y tartamudearan las lenguas en los libros apagados. El Mesías, lo llamaban. Vendía su sangre y su carne cada noche por 30 monedas de plata en arcenes de carretera, donde no cantaba ningún gallo, ni falta que hacía, porque todos eran apóstoles de cabello rojo. Al alba, regresaba junto a los pobres a la tasca del barrio, para compartir con ellos el humo de su último cigarrillo. 4 palabrotas, una bienaventuranza y un carajillo bendecido de anís. Y siempre saludaba al entrar y al salir. Lo llamaban el Mesías. Y murió 33 años después de haber resucitado. Eskerrik asko.
esker. Eta Martin, eskerrik asko da zorionak, iruroi, eskerrik asko. Aurreko har bat, nazioarteko gabiltzeraia poesia sari banaketa ekitaldia egingo dugu hemen bertan, datorren apirilaren 7an. Angelika Morales poeta sariduna ekitaldian izango dugu eta ospakizuna luzatuko da bere poemen irakurraldiari tokia emateko. Izango da irakurraldia. Eta Martinek poetak asmatu duen teorema ekarriko dugu amaitzeko tristura nuklear honetan guztian. Emaizkidazue 3 puntu eta mundua isilaraziko dut. Agur eta laster arte. Mila esker. Iruroi, mila esker.